Eskuntzaren inguruan luz eta zabaritze egiteko aukera izango genuken nahi izan eskero, izan ere estila sindikatuko aurpegi ezaguna dugu beren arrondo, baina gaurkoan eskuntzaren inguruan bai, baina bestelako gaien inguruan ere aritzeko prest etorri zaigu beren arrondo izan ere, Euskal Herria bilduko arabako zerrenda burua dugu, zerrenda burua zaitugu beren arrondo, gabon eta ongi etorri amaik atelibiztara beste behin. Gabon, zuei eta eskerrik asko gombitagatik. Ez bezala, orain zerrenda buru zaitugu, baina esteilaseko aurpegizaguna betidanik. Zentzu horretan gai asko daude mai gainean jartzeko moduan, baina non hondik astearren greba ipatu nahiko nuke izan ere denok ditugu gogoan azoko manifestazio hoietako irudiak eta latuak mai gainean ere baditugu. Sindikatuek, sindikatu deitzaiek diote oso arrakastatsua izan dela, ordea konfebaskek patronalak dio porrota izan dela. Zenolako balorazioa egiten duzu Euskal Herria Bildudik izan ere babesa eman zenioten grebari. Bueno, nik e, uste dut, eta Euskal Herria Bildu korrela uste du ere, E, atzoko greba eguna arrakastatxua izan zela benetan, esparru desberdinetan, naiz eta lekuz leku, ba, bueno, erantzun maila desberdinak izan, ez? Baina orokortasunean oso erantzun arrakastatxua. Bai greba egin zuten pertsonen kopurua kontutan izan da, eta baita ere e, kaleetan eta lurraldetan eman ziren mobilizazio handietan. Nik uste dut horri ikusi dela, e, berriro ere, herri honetan, jende asko dagoela, azpertuta kokotera nio, egiten ari diren politikaz, eta, bueno, eta oso maila horretan jendeak momentu batzuetan erantzun, e, erantzun egiten duela mm -hmm. egoera horren aurrean, ez? Mm -hmm. Jendeak erantzun egiten du kontua da erantzun horrek zenola baiteko zenolako e, ondorioak dituen edo zenolako eragina duen gero e, benetan gobernuaren e, erabakietan, ez? Sentzurretan galetuko nitzuke, murrizketa sozial eta laboralen kontrako greba izan genuen azokoa. baina murrezketak ari dira gertatzen eten gabene eta bosgarren greba izan. Mm -hmm. Ba, zoritzarrez, topatzen ari gara e, gobernu batzuekin, <hazurra> ez dutena kontutan hartzen, jendeak eta jende askok eta gehienak pentsatzen dutena, eta ez da ere hemengo jendarteak duen, dituen beharrak, ez? Egiten ari dira politika ekonomiko batzuk bakarrik merkatuek agintzen dutenen e, araberakoak, eta e, bueno, ba, hori da bizi dugun errealitatea, baina bestalde batetik, esan behar da, E, mobilizatzea eta greba egitea edo beste ma, mo, e, mota batzutako mobilizazioak e, egitea eh peti e, zerbait lortuko dela. Naiz eta momentuan ez ikusi inori gobernu bati zain ezaio berdin eh jendea kalean egotea edo ez egotea eh egiten dituen politiken aurka. Lopezek e, lendakariak oraindik ere lendakari Lopezek dio E, Euskal Autonomia Erkidegoan ez direla murrezketak aplikatura, pe, aplikatuko PPRen gobernuak iposatzen dituen horiek ez direla aplikatuko, aregeiago gehiago pes arteko akordioa e, hautsi egin zen Lopezek e, dioenaren arabera e, erreforma horien kontra eta murrezketa horien kontra dagoelako alderde sozialista, baina alere murrizketak egon badaude, nahiz eta mm. Lopezek e, kontrako esan. Hala da, e, nik uste dut alde batetik esan behar dela PP-ek e, popularrak egiten ari diren, egiten, egiten ari diren murrizketa eta maila guztietan ezartzen ari diren murrizketak oso basatiak izaten ari direla ez. Eta, bueno, e, baina hori esan da, hemen gure erkidegoan, esan behar da e, pezek, aldez aurretik jam, hainbat murrizketa ere ezartzen azita zegoela. Ez direla berria calderdi popularra edo partido popularra mm -hmm e, iritsi e, gobernura, ez? E, gogoratu behar dugu, ba, pentsioen lege berria, edo lehen erreforma laborala, edo ja zehaztuta eta ja eskuntzakoan aizzen, Hezkuntzan Eskuntzan, azken urte luzeetan, poliki, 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 joan garela pairatzen e, murrizketak, bai, bai zerbitzuetan, bai eskoletan, eta baita ere langile bezala, ez? Orduan, E, momentu batean e, horrelako erabaki bat Patsi ez e, hartzen duenean edo adierazten duenean hemen murrizketak ez direla egiten alde batetik ez da egia eta bestalde batetik e, momentu jakin batean ikusten dut interes elektoralak ere tartean egon direla e, beste diskurtso bat egiteko, eh? baina praktikan modu zibilinoago batean joan dira sartzen beste murrizketa mota batzu. Beren hauteskundeak aipatu dituzula gainean ditugu eta zentzu horretan alderdi batetik e, bestearen kontrako adierazpenak ba, oso ugariak ari dira izaten. Zentzu horretan Lopezek dio besteak beste Urkuiok murrizketak egiteko ezkutuko plana duela. Urkuiok esan du hori e, ez dela horrela, Urkuilok Euskal Herri Altzareko lendakari gaiak ukatu egindu, benetan Euskal Herri Altzaleak egiteko asmoa e, duenik benetan gobernura egitzi eskero, zenolako egitzi horren inguruan. Benetan Euskal Herri Altzaleak aplikatuko lehituzke murrezketak? Eguztu dut, e, oituta gaudela, hauteskunde garaian, e, diskurtso batzuk entzutea, e, proposaren batzuk egitea, batak bestearen kontra hainbat gauza esatea, baina gero iristen denean menetako ordua eta gauzak praktikara eramateko orduan beste gauza batzuk egiten direla ez. E, orain arte behintzat, nik uste dut, e, alderdi nagusiak eta gobernuan egon diren alderdiak, denek e, gutxi gora bera, ibilbide berdintxua eraman dutela gai honen inguruan. Uh -huh. Zerbitzu publikoak indartzeko ezer gutxi egin dute, bai EAJak, bai PESek, bai e, Partido Popularrak, eta iruditzen zait, e, guri, gure aldetik behintzat, gure naia dela politika horiek errotik aldatzea. Bai politika bera, eta politika ekonomikoa, eta baita ere politika egiteko, formak, erak eta moduak. Baina, hmm? izi dugun krisi ekonomiko honek albi dituko luke e, Euskal Herria Bildu e, agintean egonezkero benetan murrizko darik ez egitea? Bueno, guk uste dugu gurea da beste proposamen oso bat. Ez? E, gure abia puntua izango litzateke alde batetik e, diru gehiago sartu behar dela, e, go, sartu behar dela, osa fiskalitatea aldatu behar dela. E, Gehien dutenak gehiago eman behar dutela eta beste alde batetik erabaki beharko da ere zertan gastatu behar den diru horri ez. Eta guretzat oso importantea da e, zerbitzu publikoak indartzea, e, zerbitzu publiko eta politika publiko indartsu batzuk izatea, eta alderantziz e, ez dakit murrizketak, baina beste gauza batzuk edo gastu batzuk kenduko genituzke beste toki batzuetatik zalantzari gabe. Azken urte luzeetan egin diren e, azpiegitura erraldoiak alde guztietatik eta bar, abar, hau ez litzateke momentua eh, egiteko. Eta, bueno, nik uste dut badago elazer aldatu, eh, benetako eta jendearen beharrei e, eh, erantzun da, eta benetan eh, gizartean behar dena mantendu zerbitzu publikoak denontza eh, Beraz. ekitatea ziurtatu, zaz? Beraz, Eskola Ria Bilduk, prinsipioz, erdituzke murrizketak planteatuko ez hauek planteatzen dituzten moduko murrizketak, eta ere gutxiago e, gutxien dutenei eragiten dieten murrizketa horiek guk planteatzen dugu beste proiektu bat, beste modu batean garatzeko. Azpie egitura handiak e, aipatu dituzu, ba, guasen horretara. Iso programen planteatzen duzu aukera berdintasunaren saiaren barruan, ba, jendearen parte hartzea ezinbestekoa dela, eta zentzu horretan erreferenduma proposatzen zenuten e, adibidez, atxetxearen inguruan. Hmm. E, Euskal Herria bildu gobernuan egonez egongo, egongo baliz, zer e, ze asmo horren inguruan, atxetearen inguruan? Bueno, atxetearen inguruan, lehen esan behar da, e, gure iritsiaren kontra eta herri honen zati handi baten iritsiaren kontra, e, bueno, eraikuntza aurrera joan dela, hainbat e, tramotan, Ia, amaituta dagoela, beste gauzak, beste leku batzuetan aurreratuta, eta kopuru bat e, gauzatuta bagoela ez? Maila horretan guri iruditzen zaigu egoera honetan eta gainera krisi ekonomikoan sartuta eta hori dena kontutan izan da, e, momentua iritsi dela hori oraingoz gelditzeko eskatuko genuke moratoria bat eta horrela gertzen da gure programan, ez? Eta moratoria horren ondoren zer? Ba bueno, pa, ba, artean ausarketa egin beharko genuke orain arte egindakoa falta dena egiteko eta bueno, guzti horrekin zer nahi dugun egin herri honetan, ez? Kontutan izan da alde batetik badirudi e, ja ez dagoela dirurik hainbat gauzetarako, gaur eguerdian bertan entzun dut Madrilgo aurrekontuetan ja ez dela kontemplatzen e, abiadura handiko tren hoe gero hirietara sartzeko bidea eta bar eta beste alde batetik e, badirudi Frantzia aldera doan bidea ere salantzan dagoela egingo den ala Eta gauza bera gazteiztik burgo zeruntz doan, orduan, ba, kriston obra egiten ari da, izugarrizkoa da, baina nik uste dut momentua heldu dela, gelditzeko hori, hor, diru pila joaten ari da, teno ari garena, jende bat dagoenean, etxe bizitzari gabe, e, janariri gabe, eta jakin gabe nola pasatu, edo nola e, iritsi, ia bete bukaerara, ez? Eta, mm -hmm. bueno, guretzat hori ez da unargarria. Morez mm -hmm. e, eta ninguruan ari garela, E askok ikusten dute independentzian bidea murrizketa horiek eteteko. Independentziak ekarriko luke murrizketak alde batera usteko aukera. Gure ustez, independentzia herri libre bat izatea Europa'n e, ekarri beharko luke eta hori da gure apostua, beste eredu sozial bat izatea gure herrian aukera izatea hemen beste politika sozialak egiteko. Ezkerretik ikusita, nun begiratzen dugun e, gizarteko edo jendarte gehienak behar duenari eta ez gutxi batzuk aberazteko edo merkatuen menpe egoteko. Ez? Orduan maila horretan, gu independentista gara, hori defendatzen dugu, baina gainera lotzen dugu beste e, eredu politiko eta sozial batekin. Eta zantzu horretan, Ardatza izango litzateke edo ardatza bada Euskal Herria Bildu koalizioaren zat e, independentziaren kontua. Orduan, norekin e, ituna sinatu, norekin noregan aurbildu helburu hori eskuratzeko adibidez. E, Euskal Herri dio independentzia nahi duela, baina e, behar badaztela momentua, momentuaz konstiente gara zioen urkuiuk. Zela mara duzu Euskal Herri elzalearen e, jarrera gai honen arira? Hmm. Bueno, ba, ej ere oituta oitu gaitu entzutea horrelako diskurtsoak ez, batzutan oso ez dakit abertzaleak, oso independentistak, baina gero benetan pausoa eman behar denean ba, atzera egitea momentu eroaz. E, orain ere ikusteko dago hori dena orain goz, gehiago ikusten duela nola kokatu herri hau Madrilgo edo estatuko e, proiektuan, e, beste alternativa independentista bat baino ez, baina e, gure aldetik gu irekita gaude denekin hitz egiteko, zeren independentzia lortzeko lehen jendeari galdetu behar zaio, ean nahi duen, edo ez. Eta ariketa demokratiko hori Egin, egiteko, nik uste dut alderdi demokratikoak edo deitzen diren demokratiko guztiak preste egon beharko liratekela, ez? Eta gero, ba, bueno, ba, hor bakoitzak defendatuko du bere proiektua, guretzat, independentzia izango litzateke sinestuta dugulako, sinestuta gaudelako, hori dela bide e, bakarra eta momentu honetan egokiena, herri honek bizi duen egoera eta dituen berezitasunak modu egokian aurrera eramateko. Alderdi sozialistak adibidez dio, urkullu apur bat ezututa dago Kataluniako egoeraren aurrean. Katalunian gertatzen ari den edo Kataluniako egoerak sortu duen eztabai da independentziaren iguruan, e, pesek dio urkullu izututa dagoela olatu horren aurrean. Bo, ez dakit benetan urkullu izututa dagoen ala ez dagoen edo EAJ Baina, benetan, e, Katalunian gertatzen ari dena posgarria da. Posgarria da, zeren e, naiz eta egoera desberdinak egon Katalunian eta hemen, e, badaude gauza komunak eta dago sentimentu bat, nahi bat, sektore handi batena eta bar. Eta momentu honetan berriro ere hemen bere garaian bezala topatu dira Madrilgo esesko borobiarekin eta horren aurrean, bueno, ba, orain goz pauso garrantzitsu bat eman dute, nun planteatzen dute bai edo bai egingo dutela erreferenduna ez? Guri gustatuko litzeguke hemen beste alderdi batzuk ere horrelako jarreratinkoak izatea, mm -hmm. ez itxoitea ea Madrilek berriro ere baimena ematen digun zerbait egiteko edo e, bestela hemen iniziatiba hartuta aurrera hainbat pauso e, egitea eta gu horretarako irekita gaude hitz ire, egiteko edo norrekin. Beren independentismoaren gaia ari da izaten kanpaina politiko askotako ardatz edo erdigune une honetan Sentzu e, galetuko nizuke, E, Euskal Herria bildu independentismoaren gaiaren arira, gertua gongo litzateke Eusko baina dibitez fiskalitatearen arira urrunago eta beharra da gertu gongo alderdi sozialistetik. Orduan, zein ekizan galuke lentasun handiagoa, une honetan, zein izango luke lentasun handiagoa, handiagoa. independentismoaren estabaidak, ala fiskalitatearenak eta zentzorretan non kokatuko litzatezke Euskal Herria bildu koalizioa, edo nogandik urbilago. Guretzat batera doa hori. Orduan, ezin ez dugu nolabait banatu e, gai bat beste gaitik. Horregatik ezin ez dugu esan eh nahiago genuke hauekin edo hauekin edo besteekin. Guk eh proposamen batzuk ditugu, ez? Eta proposamen hoiek, hoien inguruan independentismoa eta eskerreko ikuspuntutik beste gizarte bat eraikitzeko beharra herri honetan e, bueno, horrek hori izango da gure ardatza akordetarako eta jakinda, ba bueno, jakingo dugu, ikusiko dugu zeintzukekin, e, ze aukerak irekitzen diren eta ean norbaitek nahi duen ere Euskal Herria bildurekin hitz e, ez, Zen orain arte gehienek esaten ari dira ez dutela ezer jakin nahi, ez? Euskal Herria bildukin. Inkestek diote ordea Euskal Herria bildukin darrandia izango duela hauteskundetan inkestek ere badiote Euskal Dertin Heltzale izango zela irabazle, eta bigarren e, tokian egon litzatekela Euskal Herria Bildu, baina bazen kasutan indarran handiaz sartuko litzatekela. Eta horrenan anira adibidez e, Joseba Egibarrek dio, eta irakurriko dizut, Eskarabartzelaren helburu ilburu bakarra Euskal Herri Heltzaleari irabaztea da. Uste dutelako horrela, eskutatuko dutela azkena markadetako estrategia politiko-militararen porrota. Hauek dira egibarren itzak. Zeritzi horren inguruan? Bueno, Egibar aldian ematen du bere helburua bai dela Euskal Herria bildu, ez? E, bestalde, gure ustez behintzat, e, bueno, e, guk ez dugu planteatzen ez dakitzer egitea, gu proiektu batekin goaz, ez? Eta iruditzen zaigu momentu hau, oso importantea dela, garrantzitsua dela, bai politikoki, bai krisi ekonomikoa pasatzen ari garelako eta Estatu Espainolean eta pp hartzen ari diren erabakiak eta inposatzen dituzten erabakiak herri honetan e, nolabait, gelditu behar ditugulako eta nahi horrekin goaz hautezkundetara. Badakigu e, batzuk urduri daudela, urduri daudela azken hautezkundetatik ikusten ari direlako e, bildu, amaiur eta kasu honetan Euskal Herria bildu e, gorantz doan e, bueno, proposame eta aukera badela ez? Baina benetan, bueno, ba, guk zineztuta gaude badaudela beste aukera batzuk gauzak egiteko eta hori da defendatuko duguna. Uh -huh. Euskal Herria bilduren programaren baita, niru ardatzen nagusi izango lirateke, e, suek orkestu duzen bezala, krisi ekonomikoa, hor ningunan dugu, e, bestetik bakea eta normalizazio politikoa, eta askenik subiretazuna lehenengo taskeran inguruan hitz egin dugu, ba goazen eta normalizazio politikoaren inguruan pizkat hitz egitera. Eh, sentzu horretan etaren komunikatuaren inguruan ere hitz egiteko aukera izango genuke etak berretsi du, e, bueno, basuetenaren aldeko konpromiso hori eta alde horretatik lokarri plataformak gaur prentza horreko asken iduta horretan esan du gatazka honetako gatkoetako bat dela Etak e, desarmatze prozesu bat garatzeko kontaktuak e, exigitzen dituen bitartean gobernuak nahi duela lehenengo desarmea eta ondoren hitz egin dezagun. Orduan, ze zelakoa izan arko litzateke prozesua, e, lokarrik esioen gakoa hori zela ez, e, etak m, lehenengo, etak nahi du lehenengo hitz egin gero desarmea gertatuko litzateke, gobernuak ordea behin baino gehiagotan izan du, ez dagoela prest ezer negoziatzeko eta beraz bere alako desarmea eskatzen duela. Hmm. Bueno, nik eh, maila horretan ikusten dudana da eh, azken urteetan herri honetan ba, bueno, aurrera pauso oso garrantzitsuak eman direla, ez? Alde batetik, e, Gernikako akordioa egon zen, un hainbeste eragile, alderdi, sindikatu, ba dosipin iziren, e, bueno, nola ikusten zen normalizaziorako bide hori nundik nora egin behar zen, ez? Eta ondoren, etorri zen, bueno, orain laiztere egingo da bi urte, Gernikako akordioa sinatu zenetik, eta ondoren, etorri zen, urte bete berandoago, iaia, aieteko adierazpena, ez? Nik uste dut hor dagoela nolabait e, eh, bidea, E, nola jarraitu behar den normalizazio prozesu honetan. Ez? Orain arte alde bakarreko, alde bakarretik egon dira pauso batzuk behintzat, ez? Zueten dugu, ez dago violentziarik aldetik, eta hori dena oso ez da bai akordioan, gernikako akordioan, bai aieteko adierazpenean, eskatzen zen lendabiziko pausoa, ez? Eta ondoren eskatzen zen elkarrezketa bai politikoak eta baita ere e, gatazka honen ondorio edo violentziaren ondorio sortutako e, ba, bueno, ba, e, ba, bueno, biktimak, e, gauza guztiak, kontutan hartzeko beste elkarrizketa bat egin beharko zutela beraiek. Ez? Nik uste dut estatuak ez direla mugitu ezartarako? Eta kasu honetan, eh, Madrilek ez du pauso bakar bat ere eman oso gai eh, sensibletan, ez? E, preso gaixoak, adibidez, mm horbiz -hmm. izan dugu uri betxe berriaren kasua, lotxagarria, penagarria, beste gaixoak jarraitzen dute preso eh, baldintza horietan, urrutiratzeak ez, urruti daudez dituzte urbildu, eh, irula ordenak bete dutenak posible da pauso bat, keinu bat egitea maila horretan, eta ez dira egin, ez? Orduan, nik uste dut e, hori pixka bat, e, bueno, dilema hori inundikasi hasi behar den, eta, bueno, nik uste dut nik aieteko adierazpenen bost puntuak gainera hor, ba, maila internazionaleko e, begiraleak e, daude, nik uste dut hortik bideratu behar dela, baina momentu honetan, inoiz baino gehiago berrezkoa dela gobernuak pauso batzuk astea ematen. Beraz, gobernuaren txanda ez litzateke, gobernuak negoziatu beharko lukeetarekin? Espetxe politikaren ari da dira? beharko luke, gatazkaren ondorio, sortutako ondorio hietaz, ba nola bideratzen diren, nik ez dakit, Zergai egon beharko lirateken elkarrizketa hoietan, ez? Baina zerbait egon beharko litzateke. Eta gutxien ez, pauso txiki batzuk, e, e, politika penitenziarioan, presoen inguruan, eman beharko litzateke. Eta horrekin esan nahi dut ere, bueno, bide batez aprobetsatzen dut, komentatzeko beste gai bat oso, bueno, labainkorra eta sensiblea dena biktimena dela, ez? Eta, bueno, ba horre ere berriro diot esaten zen abai gernikako akordion eta bat nola bai herri eh, honetan, ba, eh, elkar bizitza, eh, bueno, garatzeko modu egokian, ba, biktima guztien, eh, aitortza, zalantzari eh, gabe egin behar dela, ez? Eta, bueno, gaur horretarako ere oso egun berezia da, eh, bueno, urte asko diraia, txikita eta egitea, eta beste hiru pertsona hil zituztenak eta bueno, hoiek ere biktimak dira, ez? Hoiek biktima dira, zen alde anitzeko biktimak ditugu herri honetan denen aitortza behar dugu aurrera egiteko normalizazio politikoan ere. Eta denen aitortza hori epe laburrean heluko denaren esperantza baduzue. Hombre, prozesu hauek ez dira erresak izaten, baina nik esperantza handia dut. Nik uste dut eh, azken urte gutxitan aurrera pauso oso positiboak eman direla eta oso onak, ez? Segurazki pentsatzen baldin badugu orain dela 3 urte nun geunden eta gaur nun gauden, ba bueno, ez genuke sinistuko, ba bueno, beste honetan egotea momentu honetan, ez? Eta bueno, eh, esperantza zalantzari gabe eh, iritsiko dela hori dena ere. Belen, bukatzeko konzertu ekonomikoa ipatu naiko nuke. Eusko alderdi eltzaleak proposatzen du erreformatzea, besteak beste besa e, aldundiek araudu alizateko, aldundiek e, eskumen handiagoa izateko. E, mintegik zioen ez dela nahikoa eta agortuta dagoela ba, guztiz bat nator Laura kezandakoarekin. E, momentu honetan ez da kontzertua berriro negoziatzeko momentua, e, baizik eta bezza hemen e, jasotzeko eta hemen arautzeko soberania behar dugu, behar dugu almen guztiak, eta gaur, gaur egungo markoa agortuta dagoela argi dago. Osa, egunetik egunera, gauza gehiago erabakitzen dituzte Madrilen, eta hemen inposatzen dizkigute goitik bera. Horri urku juk erantzun zion, bilduk ikuspegi espainolistekin bat egiten duela. Horrek esan ziren Urkulluk e, mintegiri eskinetako hitzak. Ja bueno, badirudi momentu batzuetan gauza guztietarako balio dutela, ez? E, gure ustez horik e, lauraren hitzak eta nik berrasten dituenak momentu goitik bera, ez da nahi dute guk herri honentzat honena nahi dugula, jendearen gehiengoaren mesedetan e, nahi dugula lan egitea, eta gaur egun Eh, horrek eskatzen duela eh, soberanismoaren alde lan egitea eta ez berriro ere akordio partzialak eta sasi akordioak garatzea. Uh -huh. Ba ikusiko dugu belen arrondo zer gertatzen den haute eta importantena zer gertatzen den haute eskundioen ostean. Mila esker itorri izanagatik eta urren artek? Bazuei Ba zuei, mila esker eta etorriko gara berriro ere, konbidatuak baldin bagara. Espero baietz. <laughs>